zabil kalean, tezin esmatu zergatian. Erabateko isiltasuna, hau ez da distopia bat. Astelena da gaur eta gorka da nire izena. Horregoa? Haiek Bartzelonan bizi dira. Oso ondo. Horregoa? Zuek Parisen bizi zarete. Primera. Lupe, esan. Gu Euskal Herrikoak dute. Ez. Esan berriro. Gu Euskal Herrikoak politak. Ez. Gu Euskal Herrikoak, gu... Gara? Bai, gara, bai. 7:30 dira. Ariketak emango dizkizuet. Memoria txarra, oso zaila ez. Inoiz ikasiko, zer egin? Oso ondo. Eskanerraren arabera, ebakuntzarako gai zara. Mesedez, poliki. Bai. Hau da txipa. Operazioa, bai, zorionak. Dokumentazioa irakurri egin duzu? Baina nimina ez. Ala bai. Problemak ez? Lasai. Ez dago zero arriskurrik. Baina 10 minutu geroago etxen egongo zara. Eta euskara hitz egiten. Ebaki. Oso ondo. Gitarra astindu, ta ikusi kanturik baduen, hor nonbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minoren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Kaixo? Zerako lanak, zuzenduko ditugu. Nola orrialdea? Zer orrialdea. Eta 5. orrialdea da. Argentina, zure txanda. Asteburuan bi film ikusi... Ditut? Ui, barkatu. Ondo, Lupe. Horrengoa. Asteburuan zuek egin ahal Duzue parrandarik? Ondo, baina lasai, Utzi zure ikaskidei ere erantzuten. Hene barkatu. Baina erantzun egin dut oso erraza baita. Ze hilabete daramagu honekin, eta hain da erraza. Aizu, Lupe, zer frase ona, nola has mejorado? Bai, baina zer esaldi ona. Galderaren bat? Bai, Bai. nola? 10. Bai. 10? Bai. Hemenak atza dago.
Eta zu zara konturatu, begira, begira. Baina horrela ere esan alda. Ez da okerra. Ez da okerra. Ez? Ez da okerra. Zer da hau? Nola esaten zara eta zu zara irakaslea? Zer pasa, hau? Zer egin du? Egingo du! Akatsa! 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 Mesedez? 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 Beno, pentsatu dut que manikomio etxean ez daba ezta. Berriro ez. Ostres, una altra vegada aquí. Espero que avui no passi res. Berriro zorgin hau. Zer egingo da... du... Oso lepoko polita du, baina espero que hoy la cosa esté menos tensa. Kos egingo du, dit... Aixo? Idazlanak zuzendu ditut. Zondo, Dina, Ana, Wake from your sleep, the drying of your tears. Today we escape.